Egun on. Bizitzari egiazko zentzua eman nahi ez, otoitzaldi ontara bildu zeraten guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorria baita segura irratiaren bidez, gurekin parte hartu nahi duten guztiei. Gizakiaren perfekzioa, beti hobetzea, aurreratzea, izakera heldutasun osora eramatea dela pentsatu izan dugu. Aurrera pasoak ematea, helburu berriak lortzea, inoiz ezagutu ez diren giza alderdi ez ezagunetara iristea dela pentsatu izan dugu. Ta giza bizitzaren ahalbideak adierazteko, azten dijoan haziaren irudia, egin beharreko bidearen irudia, eta helburu ez ezagunen irudiak erabiltzen ditugu. Ez du ordea nahi lukeen heldutasuna lortzen inoiz gizakiak berez. Bukatzen ez den asmo eta helburua da bizitza. Aurrean ikusi behar da beti, egin zaigun eskaintza eta lortu dezakegun helburua. Itxaropen hori ez da ameskeri ustela, eginkizuna da. Azken heldutasuna jainkoak ematen digun doaia dela erakusten digu gaur Jesusek. Jainkoak ematen digu, baina eman. Inork emango ez baligu bezala geu saiatzen geranean. Itxaropena bizkortzera deitzen gaitu gaur Jesusek. Ni zuekin nauzue egunero munduaren azkenera arte. Hasi dezagun gure otoitzaldi hau abestuz esker honez kantatuz piztu da jauna. Piztu da jauna. Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Aleluia. Aitaren eskuinaldean ospez aintzatua izan den Jesus jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, gaur Jesus aitaren gana igo zeneko edertasuna ospatzen dugu. Eta ikasleek bizi izan zuten esperientzia bera bizi nahi dugu orain. Pazkoko uretan berri dezagun gure sinesmena. Amen.
datozen urronak dira, bankoak izalda mendetez, ibaika datoz herrira. Bataioko ponte maitetik, askatzaile datozuna, erabat berrituko gaitu, urauen espiritua. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta on bakarra, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza, eserita bestuko dugu. Aintza zeruetan jangoiko ari. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Eta bakea lurrean naren gogoko gizonei, hainaundi eta eder zaitugunako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagun, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarri izaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, zure seme Jesu Kristoren igokundea garaipen gertatu da guretzat, eta haren gorputzeko garenok ziur itxaro dugu, gure buru denak
duen aintza izango dugula geukere. Egizu, egia honek bete gaitzala pozez eta eskerronez. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jainkoaren erreinua etorriko da eta iritsiko, baina noiz eta nola gertatuko den guk ezin aurretik jakin. Hala esango digu apostoluen eginak liburutik hartuko dugun zati honek. ¿En qué consiste y cuándo se realizará el reino de Dios? No lo puede controlar el hombre, solo puede fiarse de Dios. Escuchemos de los textos, de los hechos de los apóstoles. Apostoloen eginak liburutik. Teofilo maitea, neure lehenengo liburuan, hasieratik zerura jasoa izan zen neuna arte, Jesusek egin eta irakatsi zuen guztia idatzi nuen. Zerura igo horretik, Espiritu Santuaren eraginez aginduak eman zizkien berak aukeratutako apostoluei. Jesus apostoluei agertu zitzaien bere nekaldien ostean, eta biziri zegoeneko froga asko eman zien, 40 egunez, bere burua ikustera emanez, eta jainkoaren erreinuaz hitz eginez. Haiekin, bazkaltzen ari zen batean, hau agindu zien. Ez alde egin Jerusalendik, zaudetean nik aitaren partetik egin dizuedan agintzaria bete zain. Joanek urez bataiatu zuen, baina zuek Espiritu Santuaz izango zarete bataiatuak egun gutxi barru. Orduan bildurik zeudenek galde egin zioten. Jauna, orain ezarriko alduzu berriro Israelgo erreinua. Jesusek erantzun zien, aitak bakarrik du hori erabakitzeko ahalmena. Ta ez dago zuen esku, zein aldi edo unetan gertatuko den jakitea. Baina zuen gain jaitziko den Espiritu Santuaren indarra hartuko duzue, eta nire lekuko izango zarete Jerusalemen, Judean, osoan, Samarian, eta lurraren azken murgaraino. Hori esanik, gorantz igo zen Jesus haien begi aurrean. Hodei batek begietatik ezkutatu zien arte. Oraindik, zerura nola ez zijoan begira zeudela, zuriz jantzitako bi gizazeme azaldu zitzaizkien ondoan, eta esan zieten. Galilearrok, zertan zaudete hor zerura begira. Zuen ondotik zerura igoden Jesus hori, zerura joaten ikusi duzuen bezalaxe, etorriko da berriro. Jaunak esana, denok berriz. herri guztio ezazu etxalo, egin poze zoiu eta irrintzi jainkoari.
Zugarria baita jauna, goi-goikoa, mundu osoaren errege handi. Zerutan lurre, jaun eta jainko, zaudezu Kristo, beti betiko. Irrintzi artean igo da jainkoa, turuta soñoz jauna. Kanta jainkoari kanta, kanta gure erregeari kanta. Zerutan lurre, jaun eta jainko, zaudezu Kristo, beti betiko. Salbamena ez da zerutik etorri edo noizbait gertatutako zerbait. Giza historiako gertaeren artean egin behar den bide bat da. Jesús, entrando en el cielo, nos asegura que esta historia tiene en Dios un final de plenitud. Nos dirá Pablo a los hebreos. Escuchemos. San Paulo apostoluak Efesoarrei egindako gutunetik. Zenideok, Jesukristo gure jaunaren jainkoak, aintzaren aitak, eman izazuela espirituaren jakinduria eta goi argia bera ezagutzeko. Argi ditzala zuen barruko begiak, jakin dezazuen zer itxarotera dei egin dizuen. Zein aberatsa den feduderentzat, oinordekotzan prestatua duen aintza eta zein handia den sinisten dugunon alde erabiltzen duen ahalmena. Ahalmena eta indar hori Kristogan erakutsi zuen jainkoak. Berau hilen artetik piztu eta zeruan bere eskuinaldean eserieraz zuenean. Jainkoak aginte, botere, indar eta nagusigo ororen gainetik ezarri du Kristo. Eta mundu honetan ez ezik, datorren munduan ere aipa daitekeen izen ororen gainetik. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna. Jerusalenen hasi behar zuen berri onaren agerpena. Berri ona, giza usteen gainetik dagoen gertaera da, baita Elizako agintarien gainetik ere. Artzai eta gidariek ezingo dute zabaldu aurrena eurek apaltasun eta otzantasunez entzun ez duten berri ona. Jesus zergatik den berri ona ezagutzen saiatu beharko dute egunero denek. Evangelioan entzungo dugu apostoluek gertatzen ikusi zutena. Bihotza prest jarri dezagun, Jesusen jokaera entzuteko zutik jarri eta aleluia abestuz. Denok aleluia.
egin ikasleak herrialde guztietatik, dio jaunak. Ni zuekin nauzue egunero, munduaren azken egunera arte. Jauna zuekin, Eta zure Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien bere ikasleei. Honela zegoen idatzirik, Mesiasek nekaldia jasan behar du, eta hirugarren egunean piztu egingo da hilen artetik. Beraren izenean hotsegingo zaie bihotz berritzea eta pekatuen barkamena jende guztiei, Jerusalemdik hasita. Zuek zarete gauza hauen testigo. Nik nire aitaren agintzaria bidaliko dizuet. Zuek zaudete hirian, goitik indarrez jantziko zaituzten arte. Gero, Betania aldera atera zituen, eta eskuak jasorik bedeinkatu egin zituen. Eta bedeikatzen zituen bitartean, bereizi egin zen haien gandik, eta zeruetara eraman zuten. Haiek, ura auspez gurtu ondoren, pozez beterik Jerusalena itzuli ziren, eta beti jauretxean zeuden jauna goreste. Jaunak esana, eskerrak zuritia, Kristau senideok, oraintxe Paskoaldia burutzen ari gera. Azken aurreko igandea dugu gaur, Jesus jaunaren igokunde edo zeruratzea. Bigarren irakurgaiak honela esan digu. Jainkoak Kristo hilen artetik piztu eta zeruan bere eskuinaldean eserarazi du. Esaldi honek adierazten digun sinestea berritzen ari gara gaur Kristauk. Badakigu esaldi hau lerro artean irakurri behar dugula, zerura igo, han eseri, irudiak dira. Baina aldi berean, azala eta mamia bereizterakoan, kontu izan behar dugu mamia ez galtzeko. Ez dugu segi nahi horretan. Esaldi honetan,
alegia zeruak bere eskuinaldean eserarazi zuen, hitzotan tronu edo aulkiaren irudia ageri zaigu, erregeen eserlekua, eta kasu honetan zerulurren errege ahaltsuarena, jainkoarena. Bistan dago, irudi honen bidez nabarmentzen zaigun gauza ahalmena dela. Begira, ahalmen hori inoiz ez bezalako betetasunez erabili du jainkoak Jesus hiletatik piztu eta bere eskuinaldean eserarazi duenean. Eta aldi berean, ahalmen bete hori oso osorik partekatu du jainkoak Kristorekin. Hori da mezua. Beraz, ahalmena hitz importantea dugu eta argitsua gaurko irakurgaietan eta festan. Guk ere ahalmena asko estimatzen dugu, era batera edo bestera. Bada armek ematen duten ahalmena, edo diruak ematen diguna, edo hau eta bestea jakiteak, kulturadun izateak, prestigioak eta abar. Gure ahalmena zoragarria da merezi duen bizirako erabiltzen dugunean. Baina gure ahalmena beldurgarria eta etsigarria da ezin bizirako, heriotzarako, besteak menpean izateko erabiltzen dugunean. Aukera gogor larri horretan bizi gara nahita ez denok, gradu batean edo bestean. Begira, gure bizi borroka hau seriotasun osoz gurekin partekatu du Jesusek, eta jainkoak berark bere bitartez. Laburregi esan da, Jesusek testigantza hau eman zigun. Jainkoa biziaren iturburua dela, gure bizia sortzen, zaintzen eta burutzen erabiltzen duela bere ahalmen osoa. Eta batez ere hori egiten duela gu aita bezala seme alabatzat hartzen gaituenean. Berrion honetara konbertituz bizitzera deitu zigun Jesusek. Eta horretan jarraitzen du. Baina badakigu Jesusen predikua ez zutela entzun gehiegi. Guri ere kosta egiten zaigu prediku hau, bioz ez entzun eta sinisten. Gehiago oraindik, Jesusek bere zerbitzuzko evangelioa predikatu zuenean bere bukaera gogorra izan zen. Gurutzean hil zuten. Hor ahalmenik ez da ageri itxura batean, alderantziz, debilidadea, ezina, gurutzean hil. Baina Jesusek esan zigun hil aurretik, bizia neri ez dit inork kentzen, neuk ematen dut. Eta hori egin zuen Jesusek gurutzean. Eta hori egiteko ahalmen ikaragarria behar da. Hori da jainkoaren ahalmena. Eta hori da baita ere gizakion ahalmen jatorra. Bizia eman. Eta Jesusen kasuan, jainkoak bere bizia eman egin digu mundu honetan, guk kontra egin diogunean. Edo guk gurutzera eraman dugunean. Ustezko frakaso porrot horretan
Jainkoak lortu du egundoko garaipena eta indarra, salbamen indarra. Hori ospatzen dugu gaur, Jesusen igokundea. Jesusen igokundea ez da azkeneko apoteosi, ez dakit, ez. Han agertzen da, zeruan agertzen da, Jesusek mundu honetan bizi izan duena. Eta zeruan agertzen digun garaipen hori, guri dagokigu bere testigu izanez mundu honetan. Bere antzera, beraz badakigu zer tokatuko zaigu gutxi asko, bizia ematea. Baina horretarako ez gaude bakarrik. Eta bigarren irakurgaian esan zaigu, Jainko aitak argi ditzala zuen bihotzeko begiak, kontura zaitezten, zenbaterainoko ahalmena erabiltzen duen berak zuen alde, gure alde. Egi hau ospatzen dugu gaur. Egi hau handia da, pozgarria da. Sinesteko geurez ezin dugu. Horregatik esan digu gaur, Jesusek azken enkargua eman digu. Ez egon zerura begira, baizik eta eskatu nik bidaliko dizuedan espiritua. Hori ospatuko dugu gaur 8 eta bitartean egigun horixe. Jesusen garaipena geure ganatzeko eskadezaiogu Jainkoari bere espiritua. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue Jainko aita ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta itaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza santu eta katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Bitarteko ahalsua daukagu aitaren aurrean, Jesus jauna. Horregatik uste honenaz egin dezakegu otoitz. Entzun jauna gure eskaria. Zabaleko kristau guztion alde. Esperantza ederrez eta alaitasun handiz bizi dezagun gure fedea. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Komunikabideetako langile eta profesionalen alde. Apaltasunez eta barne garbiz, egia eta gizatasun legea zerbitza ditzaten. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna
sufritzen duten guztiek, kartzelatuek, gaixoek, bakardadean bizi direnek, gerratean daudelako, etxea galdu dutenek, langabezian daudenek, errefuxiatuek, kaltetuek, jaso dezatela gaurko festaburutik itxaropenerako adorea. Eska dezaiogun jaunari, Eukaristia hau ospatzen ari garen guztion alde. Otoitzean bat eginik eta espirituaren eraginpean, egin dezagula Jesusek nahi duen bezalako gizarte berria, bakezkoa eta maitasunezkoa. eska dezaiogun jaunari, Entzun, aita betikoa, gure eskari hauek. Zure eskuinaldean eserita aitortzen duguna, senti dezagula geure ondoan laguntzain. Jesu Kristo gure jaun berpiztuaren bitartez. Amen. ikusia dut zenu berria, ikusia lur berria, lehengo zeru, lehengo lurrik, etzen gehiago ageri. Ikusia dut hiri santua, Jerusalem berria. Jainko bagandik zerutik jaisten, ez konberria iduri. Lur berri eta zeru berria, jaunak gaitu bat egingo. Lur berri eta zeru berria, alegin gera biziko. Negar guztiak begietatik ditu txukatuz kenduko. Eriotzeri, eritasunik ez da gehiago izango. Negar zotinik ez da entzungo, ez eta torru, ez oiu. Bere minekin lehengo gauzak, betiko dira suntzitu. Lur berri eta zeru berria, jaunak gaitu bat egingo. Lur berri eta zeru berria, alegin gera biziko. Senideok egigun otoitz, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Apalki eskaintzen dizugu, jauna, sakrifizio hau. Zure semearen igokunde aintzatsua ospatzen dugun egun honetan. Egizu,
misteriozko harreman santu honen bidez, berarekin batean zerurako piztu gaitezela. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldiena. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin, gora bihotza jauna kantazka, eskerrak jaungoiko gure jaunari egokita eta zuzen. Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Jesus jauna, errege ospetsua, bekatuaren eta eriotzaren garailea, aingeruak harriturik, igo da gaur zeru goienetara. Jainkoak bere eta gizakien bitarteko ezarri du, eta munduaren epaile eta jaunen jaun egin. Zerura doa, ez gure giza izate apaletik urruntzeko, baizik eta guri itxaropen bizia emateko. Gu ere, beraren gorputzeko atal garenok, joango garela egunen batean, bera gure burua sartu den erreinura. Horregatik, pazko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santo, santo, santua, ire guztien jainko jauna, zerurra beterik dauzka zure biztira, osana zeruko nienetan. Santu zara bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien, esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna,
zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, altarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, hemen bildurik, Kristo zeru lurretako jaun ezarria izan zeneko igokunde egun zoriontsua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure aitasantuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harri itzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu, arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Dobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenga. Zuri jainko baita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea. Ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zerueta zarela, saltu izabeliz gure bizitza, errobeliz gure erreina, egin bediz zure naia, zerua bezala urrera. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da, bekatua eta eriotza garaitu dituzuna. Piztu zinenean, apostoluen artean agertu eta bakea agurra egin zenien. Bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure Elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin.
Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu mundoko pekatua. Hona hemen Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, zeru lurretan ahalmen osoa eman zaiona gure alde, guretzat, bere testigu izateko. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatu naiz. Kristo bizi da bizi, lehen, orain eta beti. Kanta izan. Kristo bizi da bizi, lehen, orain, beti. Hilen artetik zaigu Kristo berriz biztu. Lotan daudenetatik lehen bizi fruitu. Berak eriotzea biztuztu garaitu. Kristo bizi da bizi, lehen, orain, Hilen artetik zaigu Kristo berriz biztu. Eta eriotzea biztu desegindu. Munduk eriotzea ire garaitzea. Kristo bizi da bizi, lehen, orain, Hilen artetik zaigu Kristo berriz biztu. Beti Kristoren bidez eskeretan kantu. Guri jainko aktibo eman sakramentu. Kristo bizi da bizi, lehen, orain, beti. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun betierekoa, lur honetan bertan, zerutar ondasunetan parte izatea ematen diguzu. Egizu, gure kristau gogoak jo dezala, gure izatea zurekin bat egina dagoen leku hartara. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Amen. Jesus aintzatua eta zeruratua izan arren, lurrean bizi den bere jarraitzailea ez da alde batera utzia izan. Gure itxaropenaren janaria Eukaristia da. Jesus bera dijoa gure bideen eta ondoan gizakiaren heldutasuna lantzen eta laguntzen. Hau da kristauaren sinismena eta handitasuna. Izan adore, eutsi itxaropen horri. Jauna zuekin, Eta zure espirituari, bedeinka zaitzatela jainkoar guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea,